zer du hain berezia Frida Kahlok? Akaso alderatu ote duzue Che Guevararen ikonoarekin? Ikono hainbat baditugu eta mendea atzera egin ere bai. Besteak beste, Frida Kahlo gogoan hartzekoa baita, joan den mende hasierakoa, eta aizue mundu zabalean arakatzen hasita, Bilbotik Parisa, Buenos Airestik Sydneydera, bizirik da Frida Kahlo, eta ez bakarrik kontu estetiko edota irudi bereziagatik. Horri buruz, nork emango dizkigu argipen edo argizpi batzuk, izan ere, nahi zen, sartu, eta bertan duzue nahiko kuriosoa baden, eta informazioa akaso berri eta digarriak egingo zizkizunak dakartzanak. Amaia Areñaga, Bilbo, aurrera, eskerrik asko gaur eran izategatik, plazerra, beste bain ere? Kaixo, Bilbo, euritxu ontatik, zemo zaudete. Ongi, zer iruditzen? Born Baby Burn irakurtzen da, egoki ez da, gure saiorako. Amaia, interesgarri iruditu zaigu, irakurri dugu, zera, sareak arakatu dituzu, bideoplataforma ezberdinak, badira plataforma adituak edo esan dezagun nahiko eduki aurkitu ditzakegu Fridari dagozkionak, argazkiak, bideoak, nolabait ordenatu egin duzu eta gainera nahiko erakargarri egin, zer du hain berezi galdezka gainera, konta eguzu, Amaia. Bai, hori da kontua, ez da asko bilatu behar, ala eta guztiz ere, segia da Frida Kahlori buruzko albisteak, esalditsuak, gauza asko dago sarean, betianik, sarean dendetan baita ere, ez, denetatik aurkituko duzue. Bitxiain zitzaidan, batez ere, Bilbon erakusketa bat, egondalako, Euskalduna Jauregian, bertan Elisabeta Mendibe, marrazkilaria ez da artista bat, eta gauza berezak egin dut, Frida aitzaki hartuta erakusketatxo bat antolatu zuen, ez? Hortik tiraka, batean aurkitu nuen hori Parisen beste erakusketa handi bat zegoela, eta galdera botan nio nire buruari baita ere, Frida guztiok ezagutzen dugu, oso irudi ikonikoa da, oso zerbait romantikoa dauka baita ere, baina ez dakit gehienok oso ondo ezagutzen dugun pertsonaia, ez? Ze Frida gauza asko zan, baina zan emakume ezindu bat bere ezintasun horren kontra oldartu egiten zana, errebelatu egiten zan, bizitzaren kontra ere errebelatu egiten zan, eta zan emakume komunista, emakume bisexuala, erlazio lesbiko asko izan zituen, bere bizitza sentimentala ere oso mugitua izan zen, artista bezala apurtzailea baita ere, eta pentsatzen dut agian askorentzat gauza horiek ez ezagunak egiten dira, igual gehiago bere ikonografiatik helduta ero, bertaratu egin dira Fridaren mundura, baina Fridak kapasko ditu. Zentzu horretan gainera, akaso garaian kokatzere gauza edo ariketa interesgarria da. 1907an jaio zen, eta gazte, 47 urterekin joan zen, 1954an. Ze Euskal Herritan bizi ginen Fridaren garai esan dezagun natural hartan? Ze akaso horrek oraindik ere gehiago zabalduko dizkigu begiak, zenolako ezagit, berritzailea, puskatzailea? Hombre, mende hasierako emakume bat izan zen, ordurako baita ere, Euskal Herria, bazan Euskal Herria oso klasiko bat, industrializazioaren hasierakoa, Mexiko ere antzekoa zen. Bea, sortu zan oso etxe berezi batian, bizitza laburra izan zuen baita ere, eta oso berezia baita ere, ez? Eta, bere bizitza markatu zuena izan zen, aita zeka zuen alemana eta argazkilaria, hortik, esate dute, horregatik, zekien ondo, argazkietan hain ondo ateratzen, ez? Argazkilaritza kontrolatzen zuen eta bazekien irudia eta bere gorputza nola jarri baita, ez? Aita, aleman jatorrikoa, ama mexikarra, baina bere amaren aldetik, amonaren aldetik, indigena zan baita ere, beak ez zuen ez da eskuntza ere zautzen, baina bere momentuan egin zuen baita ere, bere sustaietara begira eta horren aldarrankapena egin zuen, ez? Eta, hombre, Fridaren bizitza, nik uste dut bi gauza dira, eta beak ere horrela aipatzen zuen, ez?
Gere, pentsa, mende hasiera hortan, neska emakume bat, behak nahizun etxe hon batian jaiotakoa, eta, lehenengo jaiozan eta handi gutxira 6 urtekin polioa jasan zuen, eta gero, 18 urteekin, justo medikuntza ikasi nahi zuenean, gara hori hortan baita ere, zegoen emakume asko hori egiten zuenik, istripu latz bat izan zuen, eta arrezkeo gelditu zen moduan. Mugikortasuna galduta erabat, bizkarrezurra, dana oran lotuta bezala, batez ere oso bizitza mingarria izan zuen. Eta justot, pasazituen garai hori oian etzan nasi mugitu, hainbeste erakuntzaren artean, bakartasunean, eta hori modu batean barrurotz behiratu zuen, eta horren kontra hori oldartu rebeldi bat atea zitzaion, bere bizitza zaite izanen gogorra, eta bizitza zaite izan horrela, baita ere Mexikon, batez ere emakumeen egoera, eta baita herria nola zegoen ikusten zuen argi, Eta, emakume hau izan zen, kamiseta horiek daramatzaten ere ezakite, erabat komunista zala, bera eta bere gizona, baita ere, eta, Troski izan zuen letxian, Troskiren maitalea izan zen baita ere, zetxortan egon zan gu, kakanaste bat hortxe bata bestiarekin enroiatuta ibilizean, eta, oso garai mugitu izan zen, oso garai berezia, munduko gerran arteko garai mugitu horretan bizi izan zen, surrealismoarekin lotura handiak izuten, zenarra zen Diego Rivera baita ere, Mexikoko, bakizu, bitxia da, bere garaian, Diego Riverarekin eskondu zanean, Frida oso gaztia zen, 18 urte bat izango zituen, eta Diego ondako 3. eskontza zen, eta, zan gizon bat, Mexikoko eta nisto Latinoamerikako muralistarik ezaguna, behar zuen ospea. Eta ze pasatu da, denporaren poderioz eta batez ere Frida feminismoaren, 60. hamarkadan feminismoan, Fridaren pertsonaia eta artista errebendikatu zuen. Eta arrezkeo Frida bihurtu da ikono global bat, Diego ez da ezaguna, eta Frida da hortxe muga horretan, nik ikuste dut muga horretan, ez dakit bera iruituko zitzaion, oren berai buruz daukagun irudia eta Frida mania horri buruz ez dakize pentsatuko luken, bera zan, emakume bat gauza oso garbi zituena eta batez ere etzan azalian gelditzen, gauzak oso modu zuzenean eramaten zituen, eta azken neurri arte. Jazte bere estetika propioa sortu zuen, garai hortan, ikuste dituzu irudiak, garai hortan emakumeak beste modu batean jazten ziren. Oraindik korsearen bukaera izango zen, eta beak jantzi indigena horiek erabiltzen zituen, baita ere hankak pixkat estaltzeko baita ere, baina gero, ikuste duzu, mantendu zuen bere naturaltasun osoa eta berak errebindikatzen zuen punto mexikar hori, indigena hori eta propioa baita ere, bere irudia. Eta ez dakit gaur egun oso ados egongo zen berai buruz daukagun irudiarekin, Gai, egia esan da, interesgarria da ari hori, ezingo diogu galdetu, egia da, esan dezagula lehen selfie horiek oso ondo kontrolatzen zituen emakumea zela, ez? Garai hartako sare sozialak denboran bestera batera dilatatu dira, baina bere irudia oso ondo oraiki eta neurtu zuena, akaso berak uste baina gehiago. Bere retratuak ikusteko aukera donola badaukagu, ez? Amaia? Elisabete Mendiberen eskutik. Gero oso bitxia da Pariseren dagoen erakusketa, aukerari baldin badaukazu bentsat saltzeatu dezakezue interneten dago Pale Galiera museoan, hau da Miren Arzaiuz euskalduna zuzendari dagoen museo hori Parisekoa, hortxe dagoen erakusketa oso bitxia da, bitxia inzitzaidan, erakusten diren horietuak dira bera hil eta gutxira, 54an hiltzan, Diego Riverak agindu eman zuen bere bizizian etxeko
komunaren osteko bestuario antzeko batero izango zen, etxe urdina ditzen. Mexikon egon direne gehienek ezagutuko dute, da oso museo ospetsua eta jente asko zuten da ere. Beren etxeko etxe urdin horren komunaren ondoko gela bat itxita egonda oin arte. 2017an zabaldu zuten orduan eta hasi zian behiratzen zertzegoenan. Eta baita ere, agertu dira bere jantziak, zigarroen zulotxo ez beteta, erraiten zuen etengabe, berak erabiltzen zituen korseak, bizkarko minaketzeko eta tente izateko, korse antzeko batzuk eramaten zituen, eta korse horietan marraztu iten zuen, denetatik, ikonografia komunista ez beteta dago. Agertzenia baitaren berak erabiltzen zituen kremak, margoak, obidetu personal asko, oso bitxia da ikusteko eta bere jantziak nolakoak ziren eta bere realidad egunerokotasunean zera biltzen zituen gauzak, modak ere virtualidade hori dauka baita ere, zerakusten dugu nolakoa garen, nola eraikitzen garen baita ere, oso garrantzitsua da, bakoitzak itxura eman nahi duen, eta emakume honek pixkatu ulertzeko interesgarria da, daude jantziak eta gero bere margo, gogor eta bortitz horiek, bera beti erdibituta agertzen zen, bere bi alderdien artean, Hori bakarrik ez, gertuago dugun erakusketa, Elisabete Mendibek egindako erretratu horiek, eta bere hitz hauekin agurtuko zaitut, Amaia, sentimendu oso sakonak eragiten dituen artista dela, bai estetikoki, bai emozionalki, eta bi eratara hunkigarria eta ikusgarria, eta obra bere baitan gogorra dela berea, ezta? Baduela gogortasun bat, eta barneko energia eta karga handi bat, ez? Bi zerak. Bai, bere barnean zuen mino hori eta aurra galdu zuen baita ere, eta hori adierazi zuen baita ere, eta, emakumeo bezala gaina ulertu ezakegu, asko Fridaren mundua. Baina zate izut, gero beha zan, apurtzailea oso, bere bizitza bizi zuen, atea nahi zion altzuen zuku guztia, altzuenean gela hortatik atera, bizitza eran nahi zuen, depora gutxi izan zuen horretako, baina, errebendikagarria da. Miren Arzallusi galdetu beharko diogu orduan, irakurketa estetikoa. Eskatuko dugu bizita bat. Bai, ez da plantxarra, Amaia, hitzartzen dizut. Amaia Areñaga, Bilbotik, naizen publikatu duen erreportajea txikia esan du, baina interesgarria benetan, gomendioa hemendik luzatzen dizueguna, eta eskerrik asko, Amaia, beste behin ere, hor bestalan izategatik, maite zaitugu dakizu. Ederki, Amaia. Guk zu ere bai, ondo izan, Amaia, muxa handi bat. Bale, muxa handi bat.